honetan Guardia Zibila sortzen da, eta emango da Katalunian 46-49 gerra karlista. Gero, konkordatua, konstituzioko printzipioekin oso lotuta. Konkordatu bat zer da aita santua eta estatuaren arteko akordio bat. Eta ze akordiotara heltzen dira? 45ko konstituzioetan islatuta zegoen bezala, Espainia izango dela herrialde konfesionala. Erlijio bakarra izango delako erlijio katolikoa. Eskubide eta askatasunak murriztu egiten dira, erlijioa hezkuntzan ezarriko da, eta gogoratu, oso garrantzitsuena, zentsura ezarriko dela, ezingo dutela geizki hitz egin Eliza Katolikoaren inguruan. Zuek nire inguruan hitz egin ezin duzuen bezala, gogoratu, zentsura ezartzen dudalanik, eta nor da irakasle berena? Ni, oso ondo, jarraitzen dugu. Bale. Eta gero garai honetan gogoratu behar duzue, sortu zirela, alderdi moderatutik eta aurrerakoietik separatu ziren bi alderdiak. Batasun liberala eta alderdi demokrata. Eta nola amaituko da markada moderatua? Pronuntziamendu batekin barkatu. Izan ere gogoratu, zein da era bakarra liberal aurrerakoiak boterera heltzeko. Zekaro, konstituzio horren bitartez ezin zuten bozkatu. Orduan, pronuntziamendua, hau da, altxamendu militar baten bitartez. Orduan, erreginak eman behar dio gobernu burutza espartore hori, eta hemen zer egingo da. Alde batetik, Madosen desamortizazioa. Desamortizazioa hau erabiliko da trenbidea egiteko. Eta ja ez da izango desamortizazio bat kleroari kenduko zaiona, baizik eta naiz eta klero lur batzuk kenduko diren, batez ere izango da udal lurrekin loturikoa. Eta gero, sortuko dira lege batzuk industrializazioa bultzatzeko. 55ko trenbideen legea eta bankuen legea. Zertarako, atzerriko kapitalak Espainiara eramateko, dirua jarri alizateko, trenbide hori aurrera eramateko. Eta azkenik, aipatu behar dugu, 56ko konstituzioa, non nata edo ez jaioa, ezelako aplikatzera heldu. Eta 2 urteko progresista hau amaituko da beste pronuntziamendu batekin, eta honekin pasatuko gara, hemen ikuste dezakezue nola gara honetan trenbideak eraiki ziren, burdinbideak, nolakoa zen trenbide horien garapena Espainian, eta azkenengo pronuntziamendu horrekin pasatuko gara txandaketa sistemara. Ze txandaketa? Batasun liberala, O'Donnellen batasun liberala, eta Narbaezen moderatuen arteko txandakatzea. Orduan izango da, fase bat zeinetan txandakatuko diren boterean. Egingo dira hauteskundeak, baina egongo dira amainatuta. Hau da, esango dut, nik aginduko dut orain, zuk aginduko duzu gero, eta ez da inongo transparentziarik egongo. Eta O'Donnellek, batasun liberalekoak, saiatzen da egiten, konstituzioa hartzen du 55koa, baina gehitzen dio akta gehigarri bat. Orduan, sartzen ditu printzipio aurrerakoi batzuk, aurrerakoiak posik egoteko. Baina Narbaez heltzen denean boterera, indargabetu egiten du eta kendu egiten ditu printzipio aurrerakoi horiek. Garai honetan, hasiera batean, hazkunde ekonomikoa egongo da, baina zer gertatzen da? 76tik aurrera krisi ekonomikoa egongo dela eta honek politikoa ekarriko duela era berean. Zergatik gobernuak ezin duelako aurrera egin gizarteak eskatzen duenari, ustelkeria eta xolagabekeria nagusi direlako gobernuan eta krisi ekonomikoa oso handia delako. Honek ekarriko du oposizioa elkartuko dela eta ostenden bilduko direla 76an alderdi progresistako PRIM, alderdi demokratikoko Pi Margal eta Unión Liberaleko Serrano. Eta hau gauzatuko da 1878ko La Gloriosa altxamenduan. Eta honek, eramango du Isabel Bigarrena, koroa ustera eta ihes egin behar izaten du Frantziara. Horrela, esarriko da behin-behineko gobernu bat eta Serrano izango da gobernu honen buru. Gobernu honek egingo duen lehenengo gauza izango da hauteskundeak deitu egiteko konstituzio bat. Eta gizonezkoen sufragio unibertsalaren bitartez izango zen, 25 urtetik gorakoak. Hau izango da konstituzio guztietatik aurrerakoiena. Eta hemen ikusten dituzue, ezaugarri guztiak. Baina zeintzu ziren bi arazo nagusiak. Kubako gerra eta konstituzio horrek esaten zuela Espainia monarkia konstituzional bat zela. Eta orduan behar zela errege bat. Eta gortek aukeratu behar izan zuten erregea, eta errege hori izango zen Victor Manuel Bigarrenaren semea, Amadeo lehenengoa. Egongo zena, 1811 eta 1813 artean.
hau zegoen babestuta prim generalaren gatik. Baina ze gertatzen da, Amadeo Espainiara heldu baino 3 egun lehenago prim hil egiten dute. Hori gutxi balitz, Hirugarren Gerra Karlista pizten da Euskal Herrian. Eta errepublikanoak ez zeuden erregearen alde, karlistak ere. Eta Alfonso Tarrek ezarri nahi zuten beraien erregea Isabel Bigarrenaren seme Alfonso Amabigarrena. Horrez eta aparte, Kubako gerra jarraitzen zuen, eta azkenik langile mugimendua sortua zen, industrializazioaren bitartez, langileak hasten dira beraien eskubideak aldarrikatzen, eta horrek beste arazo bat suposatu zion erregeari. Honek eraman zuen erregea abdikatzera, ezin izan zuelako gehiago, eta honekin etorriko zen Lehenengo Errepublika. Lehenengo Errepublika nolako izan zen, desastre bat hasieratik amaiera. Aurretik gehitutako arazo hauek, Kubako gerra, Hirugarren Gerra Karlista, Alfonsinoak kontra zeudela, langileen errebindikazioa gehitu behar izan zitzaion, izan zela oso ezegonkorra, egon zirelako 4 presidente, orain erakutsiko dizuetan bezala, eta gainera piztu egin zelako kantonalismoa, orain azalduko dizuedala zer izan zen. Orduan, hemen daukazue konstituzioa, primen eriotza, nola inork ez zuen Amadeo erregea nahi, eta hemen ikusten duzue zeintzuk izan ziren errepublikaren presidentea. Lehenengo Figueras, gero Pi Margal, gero Salmerón, eta gero Castelar. Errepublikaren arazoak irudikatuta marrazki honetan, eta hemen ikusten da, eta oso garrantzitsua da, errepublika zatituta zegoela. Izan ere, ezekiten, hobeto esan da, ez ziren ados jartzen nola ezarri behar zen errepublika berri hau. Era unitario batean edo era federal batean. Zer esan nahi du honek? Gobernu unitario bat da zentralista denean, hau da, erabaki guztiak hiriburutik hartzen direnean. Eta federala da kontrakoa. Hau dagoenean banatuta provintzia edo erkidego edo autonomia batzuetan, eta hauek izango dutenean autonomia bat, izango dutela erabakitzeko askatasuna, eta depende federalismoa nolakoa den, legeak izateko askatasuna, eta abar. Eta hau eraman zen muturreraino kantonalismoaren bitartez. Hau da, zeuden, errepublikano unitarioak, Madriletik hartu nahi zituztenak ere behakiak, gero gongo ziren federalistak, nahi zutela, hemen ikusten duzuen erkidegoetan beraien erabakiak hartzeko gaitasuna izatea, eta gero azkenik kantonalistak. Izan zela federalismo muturrera eraban zutena, eta sortu zituztenak bere kantoiak azken fina ziren hiriak, eta hiri horiek erreklamatzen zuten autonomia handiagoa, beraiek euren erabaki propioak hartzea. Eta, aipagarria adibidez, Kartagenako kantoia. Azkenean, honek ekarri zuena izan zen, errepublikak ezin zen zuela gehiago. Alde batetik, iparraldean, Hirugarren Gerra Karlista piztu zela. Beste alde batetik, Kubako gerra. Beste alde batetik, kantonalismoa Levante eta Andaluzian batez ere. Eta gero, aldi berean, Alfonsinoak konspiratzen errepublikaren aurka. Eta honek ekarriko zuen, errepublikaren amaiera. Espero dut, honen bitartez, guztia argitu izana, aipatzea, errepublika bera amaitu zela golpe militar baten bitartez, lehenengo Serranok eman zuen errepublika mantendu zen Serranorekin, baina diktatura moduan, eta gero Pavia generalaren golpearekin amaituko zen errepublika, eta borboiak bukatuko ziren. Venga, animo ikasten, besarkada bat guztioi. Beno, hau izan da guztia. Animo pilo ikasten, bale? Oso ondo egingo duzuela. Eutxi,